txatxarien zemau zauzie, zemau zeuriturreta. Ondo, pintxapote eguna, oste eguna. Tako sinatzeko eguna. Zerako, no. Horratzen oso eski da, eh? Bai, bai, desietan pintxapote injoteko mundu osua. Baina hortarako aurrena, zeabela ondo bete beharra. Bai, zei, eta hortarako? Hortarako nik imiot, oi asko bat, bilarrua erara. Oso. Bai, zeabela ondo asetzeko, eta bueno, gero, pintxapote injurtetze gure bozue, ba urten zaitxese. Lehenengo hauko sinako. Eta nik gaina bi klasiko ekarri ditut. Bai. Ez bakarra. Bata, oiazkoa bilarrua erara. Bai, klasiko handela. Oan dotore esan da baina, bueno, oiazkoa bexamelakin. Ez? Bai, ulertzeko, denak ulertzeko oiazkoa bexamelakin, hori. Hori da. Eta gero, bigarrena, oran, ba, lagungarri moruan, ekarri dut kaprese entxalada bat. Baina izango da, kaprese sasi entxalada bat. Txoa. Ze mozzarella biharrean, ba, permesan hogazta purtxo bat zauen hori txorineko eskaiuan da esan dut, bueno. Ba, usartuko zan. Bueno, biak italiatik datoz, biak azkenean Orida. Nasketa bat freskoa da, honek zapore gehiago, baina nik uste tomatea eta gazta ondo, eta gainera, ba, lagungarri moduan, ez, bilarrua honi nik uste dut ondo etorreko zaio lau. Bai, ba, kontakotzu zelan ningoten. Aziko nes lehengo oiazko paparra plantxan itxen, bitxartian prestatukot bexamela. Horretarako lehengo gurina urtu, irina bertan txigortu eta esnea gehitxukot. Oiazko paparrak jarriko itxut bexamelakin estalita, oskaioen gordeko itxut ama bosto gehi minutuz hori osteko, eta bitxartian joen gonaz, ba, entzalada bat itxen, tomatea xerratan mostuta, parmesano gazta, da albaka freskua jarritxa. Oiazko xerak irinetik, arrautzetik eta ogibirindutik pasako itxut, frikitzuko itxut, eta gero, oiazkoa entzalada. Bo, eta kriston plantea. Da olaxe. Er. Bai? Orduan, ba, bueno, gutxinaka joan gogare, baina hori. Ba, hor egoten die, ez, kroketak. Eta egoten die kroketen askotariko artean. Askotariko frituak esaten dana. Bai, frituak. Dana. Eta oiazkoa bilarrua erara bada, olako, lengo plateetan, ez lengo frituen plateetan egoten zan gauza bat. Bai. Gaur egon hori, bakarrik asko eramaten die, ez, kroketak edo onjo kroketak, baina lengo jatetxetan, hori ez, mingaina, bexamelakin. Oiazko bilarrua erara, kroketak, zegeixan. Garunak. Gero, solomoa. Gamba bat, gambaren bat, gabardin erara, bai. Hori izan, betiko, hori askotariko fritoa, gero, fritos variados. Bai. Erderaz esaten zana. Eta hori lehen, nik uste jatetxe gehienetan jentea jatetxeak jute zanean, hori eskatzen zan. Eta duela lagurte ero ingenduen gainera, ba hori, bilarrua erara, ba lehen egiten ziren, ba ingenduen olako askotariko frito batzuk. Bai. Eta izan ziren hori, sartu genuen oiazkoa, sartu genuen solomoa, mingaina, jorkue urdai espikua gaztarekin, holan San Jakobo antzeko egiten zana bebai. Bai. Bebai egiten zan, hau txaka makiltxoak ere olakoak behitzen ziren. Txaka makiltxoak bebai? Txaka makiltxoak, arrautza egosia bebai, bexameneti pasata. Segei hau. Ni ba, egitzu ze pentsatu gate beti, hori, askotan, bueno, ba, frito desberdinak eta holan eskatzen txuzuneak. Ez, niri, pila bat gustatzen jat, baina betiko burruka izeten zan, ba, igual, eskatzen zinun, horrek ez, askotariko kroketak eta holan, bai. Eta batzutan igual, etortzen zan, ba, mingaina, etortzen zan, bakarra. Ja. Edo, gamba, da bakarra, da orduan ibili zinen hori burrukan edo erdisa jaten edo aldamenekoekin. Bai. Orduan, hori beti pentsau izan jat, jo batara. Gu bai iten genduna bai, jatetxetan nio hona izenean, da olakoak genuzkan jatetxetan. Bai. Zematekoa da maia, laukoa, ez? Ba, orduan, jume arzien, bakoitzetik bat, hor da, lau mingain, lau papar, lau garunak behiten ziren, garunak juten ziren, arrautz estatuta. Ego ziten ziren lehenengo, gero pasatzen ziren irinetik eta arrautzatik, eta arrautz estatuta. Bebai jartzen nituen lau gamba, eta bai. Orduan, bat danak aukera izateko, ez? Bai, eta hori bai, bilarroa guk aurringo hemen errezeta hontan, bilarroara eraiteko zerbait, gauza batzuk bexamelari pasatu aldira, hau da, kozinatu gabe. Horren makiltxoak, zegei hau, urdai espiko egosia gaztarekin, hori be pasatu alda. Arraina bez, igual. Arraina, bai, kozinatzen. Epa, ez dala oikua, baina igual. Arrainerak ez die, holan, askotariko frituetan ez. Askotariko frituan ez, nik ez dut bilarrua erara holan eizeikela bertxio bat etxien, ez? Nik ez dut, inoiz, arrainakin ekuz, egizan ez du dala, inoiz, ez erre. Baina bai dala garrantzitsua dala, kozinatu berri da, hau da. Bueno, ba, paparra oso fina bada agian, baina kontutan izan, gero bilduta jongo dala bexamelakin, irinakin, arrautzakin eta ogi birrinduakin. Orduan, kanpotik horritxo alzaigu, baina barrukoak gordina geratu alda. Horregatik, nahita nahi eskoa da, solomoa, bueno, mingaina gozita da, jun berda, bai ero bai. Baina paparra erolako egiten dituzunean, hauek frijitu inbar dira aurrena, utzi ostutzen, ero epeltzen gutxienez, eta ero, ja, bexamel bat egiten du, eta bexamel horretatik pasa, eta azkenean, bilarrua hori da, ez?
bexamel batekin inguratzia jaki bat eta gero irina ogi birrindua, bueno, arroz eta ogi birrindua. Eta naiz eta bilarrua ontxe gabiz bexamelakin gora eta bexamelakin bera, bai? Beti ezagutu izan da bexamela eramatiagatik, ene, saltoin josta horrek. Bai. Eta, baina, bere saltxa originalak etzan bakarrik bexamelakin itxen. Beraz, arrautz baten zuringua eta gazta botatzen jakon saltza horrek. Guk gaur bexamelakin egingo dugu, baina bai. Saltxa originalak ba, hori dara. Bai. Beste versioa zan berdina, baina esnea beharrean, egiten zan, iazko salda bat, oso sustantzia handikoa, zapore handiarekin, eta gero bexamel bat berdinai, baina esnera bilearrean, oiazko salda hori. Gurina, irina, rus bat egiten zan, horre, salda bero otatzen zitzaion, da geratuko zitzaigun, bori, ba, bexamel bat, baina oiazko saldarekin egin da. Hortik, pasa, gure oiazko paparrak, gero kasu honetan, eta gero utzi ostutzen, eta geratzen zan, gereusa bat, ba, ez da, bueno, bexamela moment txuria, ez, geratzen zan, grisi antzeko erolan, eta hori bai, oso zaporetsua. Hala ere, bexamela einda esniarekin, esnia krematxo geratzen da. Ni gehiago, gustatzen zen. Zure gehiago gustatzen atzu. Bai, eta bueno, horbe gero, izan zuen, sasoi batean, hori gero modan, oin gaur egun, ja, ez da guztien, horre, bai, ja, modatik gero, junzan, ero egia esan, jatetxetan ez da ikusten, ja. Eta pena, ba, ze, hau baizela klasiko bat, lan pila bat ematen zuena. Ze azkenean jatetxetan, azte buruetan saltzen ziren, pila bat, eskontzatan beti eskatzen zen, gainera. Baie. Eta gu jaten ginen, ba, hiru pertsona. Bat hemen, zebola bilarruat pasatotakoa da, besti hemen, irinera pasau, arrautza, eta ero horra bestaldera. Estatu jaskoan hain, ondako buruanik. Bite heldi. Eta gero, nahi izan ezkero, ideia, Patri. Bai, kontau. Hemen, olioa kendu pixkat, gurina bai? Bota, eta hain bexamela hemen. Bexamela hor, sartakin berdinean. Zapore piloa doi, eskon zapore guztia hartuko du hor. Beitzu ideia bat. Ideia ona, bai, ez dakit nondako aten burua da. Ba, bueno, ba, bilarrua, Franzuen Neubil, kondearen izen ez dago, bilarruako kondea, eta noski, berak esuen, azmat. Berezukaldariak. Ba, gizu, holan izaten da. Beti esaten da, bai. Holan esaten da, eta olioak erretzen duela baita esaten da. Baina, bueno, lasai, ez nik irri bat esmai. Eta, bueno, esan dakoa, duela urte atzuk fama handia izan zuen errezeta bat, baina gaur egun, ba, bueno, klasikoena artean dago, eta etxean egia da jendeak ez duela egiten, oso gutxi, nik ez da, ja, etxeren baten egongo da, jendeari ja kroketa batzuk egitea kosta egiten zaio, ba, bueno, ba, hemen lan hartzea aurrena, danalakoa, sartagiti pasa, gero, bexamel bat egin, gero, pasa. Hori, arate gixetan eta asko saltze itxuzeta, horrek, oi askoak biharroa erara, gaur makillatzen eta nen bilenian, hainoak bai. Ezagoza da, gauzeko zein abizuta saltzat, jo ba, oi askoa biharroa erara. Bai. Ta batek, bueno, beste makilladora batek, ezak isen zezan. Eta hainoak ezagoza... Esan dizu bexamelakin, esan dizu da. Bai, bexamelakin, eta, bai, jo, nik hori astero jaten dut, eta nik, jo, astero jaten duzu. Bai, unia ipia ba, guztaten dako, ze, hori, arate gixen erosten dut. Nik nun ekusi nuen biharroa erara, arrautza baina frijitua. Ah, bai. Arrautza frijituak egin, plantxara, eta utzi ostutzen. Hori zelan egon bidan. Eta hori bexamel batetik pasa. Txarra ezin dagoen, arrautza frijitua tartean baldin badao. Oien, bai, normalean beti ginda, arrautza egosia erditi moztuta, ero xerratan. Eta gero, ba, hori, ba, gero ingo duna, ez? Bexamelatik pasa, eta hor, baina arrautza frijitua ikusi nuen esan nuen, nio. Hau, bebadauk, hau. Bon, imaginazioarekin ikuste dut. Eta arraia hori, egon, esan didea zu, eta ez dut, baina, bueno, arraiakin berdinen hau da. Bai. Zer, zu, honek gaur egun saltzen dituzten makiltxo hauek ero izostuak arraianak ez dira, horrek, bueno, ezkenik ez dituz sekula jan olako makiltxoak. Ba, berez esaten dago legatza diela, berez, ez? Ja. Hori etortzen da, baina ez dakit legatzen zeo zeukiko dauen, baina ez dakit, ez bexamerakin ez, nik uste dut horrek hori aukitzen dala... Horre bat izango nagetzak egiten duten moduko horre bat, ez? Igual orliana, igual. Ez dakit, ba, ez dakit, ogi birrinduti diren, ez dakit. Baina, bon. Ogi birrindua ez dauke, ogi birrindua igual etxietik izan dituzunak. Baina horrek izostuak eta, nik uste dut izaten dala, bai, alako gabardinan antzerako orea. Bai, bueno, baina hori da, argi daukaguna lehatza ez dala. Ero, bueno, bai, lehatza izango dute ere. Bai. Lehatza ere. Horre, ingo dute horre bat, auskalo, ze arrai... Soberakinekin, birrinduko dituzte, eta... Janari azkarreko, bueno, hamburguesa da, ogitarteko asko bai, izatea, hau da, eguneko un txala, oin.
Se txal, se zati. Bueno, ero se pieza. Se pieza. Hori da. Hori da. Gizurrik ez diot, Eta gero txal, esa parte, ba, ukiko da, bai, azukria, almidoia, ez daki zer, ba, beste gauza asko, ez. Zapore altzatzaia, ez. Hori da, bai, elegatza bai, baina... Zenbat. Bueno, ebentxe, oliba olioa da, zigorre indotzat kasu, orduan, oiaskuako sina duten sartakin berdinean, gurina. Ontxe, txigortuko? Irina. Irina purtxo bat. Dana ez, bestela oso lodi galdikoa jaku. Mhm. Bai, hemen daude, neurri batzu, bexamelak ematen diranean, oste, eskolan, oste lehitza eskolan, hiru bexamel oinarri ematen dira, ez? Bat izango zan, kroketak egitekoa, izaten dala, 120 gramo litroko gutxi gora, era, kalkulatzen da, La litro esne litroko, 120 gramo gurin, 120 gramo irin. Gero dau, bilarruarako, izango zala, 60 gramo inguru, 60, 70, horri inguruan, gero eta finagoa, gero eta zailagoa izango da, eta geruza txikiagoa. Eta gero egon zan, ba, ez dakit, saltza moduan erabiltzeko. Hau da, lasaina bati botateko, makarroi batzuei botatzeko, bai. Ero. Eta hori izango zan, 30-40 gramo litroko. Irina eta gurina. Beti neurri berdina, irina eta gurina nahi izaten dira, ez? Eta, bueno, ba, bilarroa izaten da, kroketa eta saltzan erdian da ona. Gu nahi duguna bakarrik, honi geruza bat jartzen lan gainean. Eta horrekin, gero, bueno, ba, moste frigitu eta gero, ba, ba, nasketa hori kombinazio hori da ikusgarri. Bai, eta igual, zakit kajoitik atara bikoten edo... Zein? Ez negi xau. Ea, bukatu ez nia? Ondio ganez, baina... Ah, daska dekarri. Bai. Bueno, baina, ba, hortik ibiliko da, eh? Lo ditxo da, baina bueno. Hortik ibiliko da. Bai, ingo. Bai, ingo. Ingo aldeu. Ingo aldeu. Bueno, bueno, ba, gaur kaprese ensalada indar gendun, pero bueno, kaprese bai, ingo dugu. Ingo dugu. Gure bertsioa. Hori da. Hor bestaldean italiarren bat badago. Ez azarratzeko mes, ez? Hau Patricia Vitelli eta Sigorritu tenen bertsioa da. Beres kaprese ensalada, kapretik dator baina guk miramoneko ingo. Bai. Mira, como es no la izango san? Mirese. Miramonese. Miramonese. Miramonese bat ingo. Bai. Bai, ez. Marketina detik ez da izan. Ez da, ez da, ez da. Bueno, tomate eta gazta ensalada zoragarri bat ingo dugu. Hori bai. Eta gaina tartean albaka eramango du. Orduan txarre ezin dagoen inoiz ez. Zerbait gozua izango da, eta gaina, bueno, ba, aukera, hori bada tipikoa, nahi dut esan mozzarellakin da oso klasio. Burratarekin ere oso goxua geratzen da. Bai, burratekin be bai. Eta berez, da, ze, bueno, ba, Italiako banderiak kolore horrek dauzka, ez? Tomatea, hiru kolore. Gorrixa. Gero dauka mozzarella txuriska dala, orduan, ba, banderien txurixa, eta gero albakan berdia. Kasu honetan, bueno, txurixa biharrian horixe izango da, berez igual... Hola. Nik txuri ikusten dut. Zuk txuri ikusten duzu. Bai. Nik uste dut Jamaikako entxaladatarako jakula, igual, Italiako baino gehiago, baina, bueno, ez da zer pasatzen. Jamaikese. Zein botatzen zaio, txesarra ere botatzen zaio, parmesano. Bai, parmesano gazta, irugiarra, bai, hor bauk, hau irugiarra euskaioan, Hoi asko ba, botatzen zaio, eta txesarreri. Bueno, ingo dugu olako antzeko zerbait. Kajoitik esne pixkatatarako dugu orduan, gure esasi hemen eotara manen kajoitik. Bai. Venga. Mentxe haukau. Lehen utzi dugun esnia. Eta joan gara gutxinaka bai. Gehitzen. Beti, gero egiten duzuenean, egun ematen errezetago gero etxean egiten baduzue, ba, baliatu, esan dizu dana, eukiten baduzue, ez da, izos gainoan jenteak izate, jolako txaka makiltxo batzuk. Ero, arrautza batzu baduzkazue, egosi momentu batean, ero... Txaka makiltxoak ez, esanzadez. Bueno, emak, ero, ez dakit, olako nahi duzena, esate bai, bat, osa, baina zerbait erresa, ez? Zer, mingaina egozia txian, ez du izango jentia beti holan oskaiuan. Ez, baina, bueno, erosi leik, Idia zabal, bitu, gazta pusketa hori, hartu, eta horrela, xerratan mosten duzu, pixkal lodia. Ingo esperimentua. Bai, ez oso goxua geratzen da. Hori behin aldozu, bexameletik pasa, eta gero hartu olako erretilu bat, garantzitsua da gero erretilu bat jartzia, gurin pixkatekin, ero olioarekin, bustita, eta bai. Gero txak organien jartzia askatzeko, ostutzen dionean. Eta gaztarenak be oso goxua geratzen dira. Ordain izango zen, koska egin dionean, gazta urtua, ero erdi urtua barruan, ba, bueno, erra. Nik uste dut honek, ja, ba, ukala... Ba, nik uste dut puntua. Bai, horrek irekin aldi bat emateko, gatz eta beti gatz eta piperbeltz puntuan jarri, dastatu aurrena, eta gazta nahi, bueno, gero gazta nahi berbatu zu, zando.
Perfecto. Oso. Bueno. Bueno, ba, kapres ensalada, ona da adierazteko, askotan, ensalada edo gauza, osagai, hiru osagaiekin, errezeta simple bat, ez du lazetan, 10.000 osagai izan behar, ze gauza ederra dan, ez? Bai. Eta hemen, behitu, tomatia, gazta eta mozzarella, gero, bueno, ospino lio bat, noski? Baina ze gauza ederra, eta hemen, ni bai gustatzen zera, kaprese, olako ensaladak, tomatea tartean dagoena, ni oso modena salean nahi sortan. Mm-hmm. Ni modena salean. Horren, zuk laugarren koloria saltzen duzu, olako marroixka bat. Ez, pinporta beltzak, olako, pipipipip. Mm-hmm. Hori, jo, lehen jatetxetan da oso politia zan, eta asko egiten zan, apaintzeko platerak eta eukite zan, katilu batean, oliba, eta ero txorrota bat modena, ez? Mm-hmm. Ordan hori pixkat nazten duzu, eta ero lan plateran jartzen zu, eta geratzen da olioa eta pinporta beltzekin. Habitu. Eta horrekin egiten zen apaindu, eta bueno, jangarria zen, mm-hmm. ez? Azkenean, bueno, ba, gu, ni bai esautu nuen sasoi bat noiz hartu, eta bueno, ere inotzek harri dut hemen, eta ere inotzone badauka, gero urrengo errezetarekin zer ikusia, baina zerbait hartzen zen duen, edo zein lore eta politia geratzen zen, da platerian jartzen zen, da bueno. Ikasi genuen, platerian egoten dana, jangarria izan behar duela, eta ere inotza jangarria da, baina... Jo, sobeto gixatu baten. Bai, bai, aukeran bai, aukeran bueno, bai. Ba, gukutziko, bexamelai irekin aldi bat emoten, vale. Gero ingo itxuguia oiaskuekin, eta bai, atara platertxo bat gero... Bai, olioakin buztikotzuz? Hori bai, bai, mesez? Oso ondo. A bere, menti, pasakotzuk. Gure oliba. Mertzi. Eta bilartean joan gara, entxaladarako tomatia mosten. Oso ondo. Bai, oixe. Bueno, amintxe. Bitu ze ondo. Bueno, eta, bitu, errezeta hau, ez dakit, bitu, badaude horre futrakak, nola ditzen dira, honek. Bai, honek. Kamioiak. Furgonetak eta jateko eta... Saltxitxautoa, beti ez autona saltxitxautoa. Gure inguruan da saltxitxautoa. Holan, gaiz, baina hau bai da futrakak. Hau bai da elegantzia. Gurean da txerri burgerra. Ez dakitu, zeinekin geratu, eh? Bai, benetan, hola, bai, bai, arrasaten eta txerri burgerra. Ah, bitxo. Bueno, ba, horri parraldean, bai. Nola san izena, patre? Muturfin. Muturfin. Bai, hor dauki, eh? Gainara, muturfin. Ba, hor badaude, bikote bat olako badaukatela, beraien food trucka, bai. Eta muturfin. Bueno, ba, zoritxarrez, iparraldeko hiru eskualdetetik hiltzen da, ez da etortzen hegoaldera, pena da. Ez da etortzen, gujunbiko gara orduan. Ba, hori, azkenean, mendiaro nola, esan bai. Mauma no beste kontu hori, ba, bueno, ba, gujungo gara. Eta kontua da, ba, bueno, badago la aukera, ze jenteak horrelako kamioi bat, horrelako furgoneta da ikusten du, ja identifikatzen du, ez, janari azkarra, kalidade txarrekoa, eta ez, honek juten dien eskualdetan, ba, bertako ekoizleen ogia eta erabiltzen dute, bertako haragia erabiltzen dute, kalidadeko haragia erabiltzen dute, badaukate, hamburguesa bebai, badaukate hor sigilu bat ero herriko deitzen dela, eta horri nahi dolango haragiak eta erabiltzen dituztela, eta beraien herriko hamburguesa ero badaukate. Orduan, ba, bueno, ikusten bai duzue non baiten, gerturatu eta ondo jango duzue. Ez duela zetan... Hori ziur. Eseri eta ero nahi dut esan, zutik eta eskuekin janaldan zerbait, ez duela zetan izan behar inoiz, ero beti janari azkarra, izan aldala kalidadekoa baita. Eta hori zorionez gero eta gehiago ikusten dira, olakoak, bai. Honek nola izaten dira, ba, beken eta ite antolatzen diren olako... Bai, festivaletan eta egoten bai. Die olako, bai, jo, dotoria gainera. Eta gastronomiarekin lotura daukatenetan da olakoetan, egoten dira olako batzuk, baina gainera kalidadeko janariek. Bai, hori Getxon eta Portuzarrian itzen da Getxo Food and Music Festival. Ja. Eta han aukitzen dituzte olako food truck batzuk. Eta egoten da, baina benetan, ba, batek itxe ditu, ba, tako mexikarrak, beste batek itxe ditu, horako, hori, ba, ogi onakin, holan sandwichak, onak. Hola, boiurrakin, ez dakiz, beraz. Bai, horiek, holakoak gehiagoten dira, esan dezagun, egun ez diren festetan, ez, holan, ba, bakizula gehiago jende heldua ongo dala, eta... Bai. Eta berdin zaiela, ez da, kobratzean burgesa bateatik, ba, bueno, pixkat gehiago, ez? Bai. Ja, egia da, ba, gau giroan, goizaldeko ordu txikitan aurkituko itxusunak, ba, hor jendeak ere ez da, horren zibarita, eta... Ez da, hain gurmeta, ez, baina, bueno, bai. Horrek patata izostuak, maonez asaltziakin, hori... Horietan oso klasiko da, lako, potoa hundi batzuken, maionesa, gero ketxupa eta ziapea. Eta,
nungo ikurrin ateatzen da horrekin, gorria, zuria eta ketxupa, ero, ziapea... Hori da, moskorren kapresen txala da. Bai. Bueno, ba, kalidadezko produktua emate dituzte hor, eta gu kalidadeko Euskal Herrian zer daukagu? Ba, Idia Zabal gazta, ez? 1987tik izendapena daukana, eta, bueno, ba, sari asko irabazitako, eta mundu mailan ere, bere, ba, rekonozimendua daukana, eta bere tokia induena, ez? Sorion, ez? Euskal Herrian, da, bueno, hor daukagu ardilatzakin, da karrantzana ardiakin egindako esne gordinakin egiten den gazta bat daukagu, eta, bueno, izena bai, hori bitxia da, ez? Idia Zabal, Gipuzkoan, baina, bueno, sorion ez, Euskal Herri guztian eiten da, ekosten da, bueno, Euskal Herri guztian, iparraldean ez, uste, Idia Zabalik iparraldean ez da hola. Ez da? Ez, uste, nire aki dala da, Nafarroan, Bizkaian, Gipuzkoan, da... Eta Araban bakarrik. Bai, baina da hori, ez? Ez dala bakarrik Idia Zabalgo gauzia da Goierriko gauzia baizik eta gaur egun ba lekuan eta nitzen da. Ba hori azkenian da, bueno, txakolina da moduan, ez? Bai. Bueno, hor, Getariko txakolina da, eta hori Getarikoan zelan da, Patri? Bizkaiko ba, eta ero Getarikoak Gipuzkoakoak izan behar dira bakarrik. Uste, bai, Getariko txakolina izateko. Gipuzkoakoak, ze Oñatin badau, Getariko txakolina, Oñatin nitzen dana, baina una. Ose, Getarin da, gero aldamenekoek bai, ez bai, da, zara, bai. Baina Oñatin, bai, nitzen da. Horre hon zan, nik entzun batzu txakolinoen munduan eta... Bueno, Oñarbin eta bai, nitzen da. Bai, baina esaten duten ez, eta segatik ez, ze Arabako txakolina da, Arabako txakolina, bai. Bizkaiko txakolina, Bizkaikoa, baina Getarikoa, hor, saiatu ziren esaten, ba, Gipuzkoako txakolina izan beharko lukeela, eta... Ba, bueno, hor, ezin akordio batera iritsi, eta, bueno, ba, ezagune egin zan, ba, Getariko txakolin bezala intzan, eta horrela mantenduten kontua, horako guztetan eskara sartuko, kontua da, txakolinak sorionez ikusgarria direla, eta gure Idia Zabal gazta ere, bueno, ba, zoragarria, eta zemat ahosapai gozatzen dituen, bai sarrera moduan, bai postre moduan, bai ogitartean, mendian, ondartzan, eta edo zein tokitan. Eta bueno, errezeta pila batetan. Hemen txe errezetakin eta berbaitzen, gugabiz gure bilarroa erara inako oiaskoan, ez? Ointxe, ETV bat piztuko zegoen horbait eta zaten zen. Honek zera bizitzen, ba, gabiz itxen oiaskoa bilarroa erara, olako, bueno, klasikoa handi bat. Horretarako indau oiaskoa plantxan, lehengo, gero bexamel saltza indau, eta gabiz, oiaskoa hemen biltzen eta estaltzen bexamel saltzakin. Hau ointxe, 15 minutuz edo, utziko, osten, oskaiuan, zeholan erreixago izango da, hau irinetik, arrautzetik eta hogi pirtindutik pasatzea gero frigitzeko. Kara, zuk imaginau hau, holan itxen bozu? Bero-bero da epel-epel, bueno, ba, hola xe urtean. Jatetzen da niten genduna da, egun batetik bestera, ero zerbitzu batetik bestera, hau da. Eguardian goizean prestatzen genuena, gauean ematen genduen, eta ero gauean aurreratzen genuena da, urrengo egunerak. Orduan, bueno, ordu batzuk ustea, ero gutxienez ordu erdi bat komeni da, oskaiuan presaka eta azkar bazabiltzat, izosgaiuan sartu, eta azkenean nahi duguna da, ba, bexamela, ba, kroketak eta egiten ditugunean moduan, ez? Piskat gogortzeak ero landu alizateko hori, ez? Hori da. Gusten duzu dena baliatu gano zula, Patrizia? Dena baina, baizke zalantza daukat. Zer? Betxu. Dauko oiasko papara da, oiasko papara gazta guin ja. Nik hau, beti pasatzen galt, bakitzu zerekin, natxuekin daulan eskatze ditu danian. Beti orekatu egon bida, natxuen eta gazta urtuan arteko balantza, ez? Eta orduan, nik hemen ikusten dut, bexamel pila baso gara udala da, zein gobonekin? Gazta zatitxo bat olan moztuko? Zer jarri, zabein filosofak ja olan filosofatzen, ero? Ez da, aitzakia, gazta zati bat, bexameletik pasatzeko da, gero, birrintzeko. Hemen... Truko bat indezakezuna kroketa batzuk egiteko bexamel honekin, eta gaina oi asko zapore haundia izango zuena, da, hartu, gelatina xafla batzuk, egin genituen hemen kroketa likidoak. Ba, gelatina xafla, ez, hartu, xafla pare bat urre hotzetan disolbatu, berotu bexamel hau berriro, bota gelatina xafla horiek horra, desegin ingo ziren, eta ostutzen danean, gelatinaren ondorioz, epeldu ingo, gogortu ingo zan pixkat, eta ero kroketak egiteko aukera izango nuke. Orduan, bota ez du botako. Eta hori bestela, lasaina batean, makarroi batzu, ero holan, pasta pixkateri salteatuta. Zuek lasai guk aprobetxau ingo. Eta aprobetxatzeaz gain, hau dana garbitxun bihau, zebe, minutu batan, hau, osten utziko, eta segitxun gatoz. Untxe, arrautzak, irabiatu inbitxut, eta, ba, bueno, holan, hau izango da klasikoa du bai. Irina, arrautza eta ogi birrindua.
Ez ogi birringo badauz, niri gustatzen gato honek daukienak berakatza eta perrexia putxo bat. Gara gustatzen gato, esmatot ziolan, ez da git, grasi xe edo. Bai, beti horrek, bueno, beti hori, oine, klasiko handietara bueltatzen, usteot sekul estu dela intxorien, eh? Eta lehen bazen hori arraiei laguntzeko guarnizio oso ohikoa, gaina jatetxeko arrai guztietzako balio zuen. Zein. Danei jartzen, tomatea ona, provenzalera da. Ah. Hartzen duzu tomate bat, itxasien tomate txikitxoak izaten ziren, ipurdian oinarria moztu, gero gainean bebai, eta geratzen zen tomatea holan, ez? Ez ero erdiak, segun tamainan arabera. Jarri, labeko erretilu batean, da horri botatzen zitzaion, gainetik nasketa bazala. Ogibirrindua, perresilekin, da baratxuri txikiarekin, provenzala deitzen zala. Hori, gainetik tomatearen gainetik bota, olio txorrota bat, eta labean erretzen zen, 10-15 minutuz, eta hori izaten zen, guarnizio bat, arrai guztintzako balizua. Ordan, arrai eskatzen zutela, genukan, holako bandeja handi bat, tomate pio batekin, eta tomatea hori, gero beste aldatzen zen, ba, agian, segun saltza batekin, ero, txakoli erara basan ero, ba, saltzakin ero. Baina, normalean, tomatea beti eramaten zuen. Babitxu, nik hori ez dut ezagutu. Hemen, txegure hoi asko paparra, bexamelakin bilduta ikusi oso ia, ba, gogortu da. Bai, gogortu da, ze, hori platerian oinarrixan jarri dugu lixua, eta hau gogortu da bere zointxe erabiltzeko ebai askoz beharrezau. Lehenko pasako irinetik, gero arrautzetik, Berotzen, zen, hemen garrantzitsua da, bilarruak eta olakoak, bexamelak orokorria normalian, batzu esan, ezken ni lehertu egiten zaizkit, eta orduan nola egin behar dut, bueno, hor temperatura altuan joatea garrantzitsua da. Guk azkenean nahi duguna, barrukoako zinatuta dago. Ez? Gu nahi duguna da, kanpokoa holan, egitea holako geruza kurruzkari bat, kurruzkaria lortzen da temperatura egin, ez dago besterik, eta gaina ez dugu nahi denbora asko frigitzen egotez, gaina olioa zurgatzen du gero eta denbora gehiagoan. Orduan, olioa bero egotean nahita nahi eskoa da. Izaten baduzu holako termometro batero, 180 gradutan egotea olio hori, eta izaten baduzu holako frigigailu bat, nik ez da, jendeak izaten ditu etxean, nik ez, ontxe haukitzen dabe hori airfryerra eta, baina hori klasikoa ez, kroketak eta itxekoa, hori izkatu binotzun platertxo bat, ze hemen txe, honei, bentsat nire nebak konta duztena, trena deitzen jako ez, tren de... Gukola nintzen gendu, batek irina, batek arrautzare, beste batek ogi birrindua eta eroen jarri. Hor, garrantzitsua dabe, bitu nik egin zuen. Da gure trenian, ba, falta da, hau bagoia. Garrantzitsua bai, beste bat, ondo zanpatzia, oza, ogi birrindua, ondo-ondo itxatzi behar zei, horretako, zapaldu, beldur gabe, hartu, zapaltzen dugu, eta guk hemen, bueno, daukagu nahi eta jarri horako panko ogi birrindua, eta beste fina, eta iten da horako geruza interesgarri bat, eta, bueno, ja, tren horretan, zuk ez dut, kroketak eta iten dira, normalin izaten da, hau izaten da horako goporra handi bat, arrautza zonaino beteta, eta hori... Eta bitxena busti, ondo busti. Ez, ez, eta ukiten da hor sartuta irestontzi bat, abeitu. Iresgailua, hartu, kolagora, erosaten dana. Horra bota, gero atera hemendik fun-fun, arrautzak endu, eta brrra, ona, ogi birrindutara. Eta hor, banan-banan, gara, zu, pentsa eskontza bat, egun da piku lagunentzako kroketak egin barbait jozu. Hola, ni bituriz ara bestela. Egun laguneko eskontza, iru kroketara, irureun, kroketa, ez da, Patri? Zeuna, nahi ze matematikataan, eh? Baina, bueno, nik irureun, irureun igual asko die, baina familia baten gabonetan, hor ez da guinio bezek, iru hartzen, eh? Hora hartzen dago, pertsonako hartuko itxuste... 7-8? Bueno, segun zer dagoen, gero... Ez, ez. Bai, gero dauna dauela... Dauna dauela, karo, gero bigarrengo ez tozu ikusten. Orduan, lehengo, ataratzatzu horredanak kroketak, hor mokadutxo danak, eta hor, ba... Hori eskontatzen, bueno, osoikoa da, ez? Hori itea lehengo, gaina azkenean, kontu den izan, kroketak eta, zan zegoen, berkea direla, ez? Eta lehenengo luntzantzeko bat holan sartzen dizute ez, baina jendea ja eskontzatara egizten dira irurak iruterdeak. Ni iruterdeetako naho, bueno, aldamenean harrapatzea zure besoa eta janik edizut iruterdeetan. Baina gaur egungo eskontzak eta, oza, ni egon da naho, eskontza batzutan? Aspaldien azon ni eskontzak, ne? Ez, jo, ba, gaur egungoak izeten die, oza, ataratzei haue, holan, mai bat lehenengo jildekin, beste bat sushiakin, beste bat urdaiazpikuakin, beste bat benetan. Oza,
Esotiko gaino lan pixkatanetik. Bai, bai, nik ikusi dut olako eskontza batzuk, da, ja, eltzen zarenerako baskaltzen. Gose bali, beteta. Joske, benetan, nik ezin dut gehiago, da gero, afarixa, da gero, taberna batzuk ataratzen dabe bai, olako rezena deitzen dana, berriz afaltzeko. Hora, nama bisetan, da izaten da, olako janari pila-pila bat, ez da gara zentzurek. Bai, bai, gehi egin ikusten dut, eta gaina, eskontzatan, baina jentea badauka txipori. Eskontzatan, bukatu behar dezu, hola, belarritatik jana teatzen zaizula. Beitxu, ni Murtzian egon nintzen nire lagun Marianen eskontzan, bai? Eta Michelin Izarreko jatetxe baten eskondu zen. Epa. Bai. Eta orduan, ba bueno, datara zabien apurtxo bat lanetik, baina, bueno, gutxitxo, esan blan, ondo gaina, afaltzeko zen, orduan nire dako izan zen, supera proposa. Eta jenteak kexatu izan. Entzute duzu, bere gurasuak da, bere gurasuen, ba, ba bueno, adineko jendiak, da, gurasuen lagunak, da, bai? Honek. Eta dana, ba, igual, ba, arkumia bai, holako zatitxo bat, eta ez dakizu, da, dana txiki-txiki zala. Jo, ba, bueno. Behin baino gehiago dana ipatu dut txorienen. Beteta, sentitu behar da, jan eta hogei minutura ero. Atea eta esan gero, ostra, erto eratu naz, da horretako lasai jan behar da, poliki jan behar da, Ze, ja, normalen, beteta sentitzen danen, ja, gehi jan duzula da. Ba, horre ez dago sekreturi. Orduan, bueno, Itali? Oso ondo. Oine, trena hemen bagoi salatzen da, bil. Eta gero guk, bueno, urrengo errezeta egizan, azkarra eta erresa da, eta, bueno, ba, Madeirako bi kontu ero ekarriko ditu zuentzako. Bai. Ez dago, bueno, ba, Madeiran. Baina, bueno, ekarriko dut beste gumaten errezeta luze bat eta holan Madeirakoa, segia esan, bueno, ba, batez ere, zerekusia badagoan, era maite minduta etorri gara lantalde guztia, Eta lantalde guztia pila bagara txoe txiloen, Iru lagun. Eta, bueno, benetan uarte horretaz... Esan, super gustore egon Oso. Jo, nik argazkixak eta ikusitzu, da, jo. Ikusgarria da uarte hori, jendea oso jatorra, eta gastronomia, benetan, uarte guarte... Ondo jasin juten. Oso ondo. Aukera izan genuen, goi maiako jatetxe batera, eta janari tradizionala, eta nik gaur janari tradizionala ekarri zuet, biak dastatzeko aukera izan genuen, eta bietan oso gustora. Oso ondo. Apuntatu, Madeira. Eta esaten dute Gabon sarretan, urte berri egunean, direla munduko zu artifizialik oberenak. Han izango gara bai. Ba, hau, utziko bukatzen. Bueno, hori bai. Hau, bukatzen utziko, eta segitxuan etorriko gara, zerbitzatzen eta jaten. Mentxe gure hoi eskuia, inia, eta hemen atako bat edo bi. Baina, bakotzen dako bat. Olaxe? Tomate apurtxo bat, esolako xerra batzuk, agure... Sasikapresia. Bai. Sasikapresia apurtxo bat, Protagonista da hoi eskua. Gero jarriko bolan, albaka ostotxo batzuk, eta bukatzeko, gazta birrindua. Olaxe? Hau izango da, gero onduko, baina hau izango da gure oi askoa, bilarua erara, tomate entxaladak. Horan, oin txuri garatu da. Zeran garatu da? Txurisa, gaztaia. Bai. Italiako... Nik esaten nuena, nik esan dizut patri, txuria da. Zukan entzaladia, nahi bauzu. Ez, baina... Ixa batera. Zer, hartu. Ah, ez, itxaiten egon, ja. Klasikoek horren beste urte iraun badut, Zeo segati da. Bexamela, kurruzkaria, oso goxua. Bain, zein da Madeirako errezetien bizuna? Ba, Madeirako espeta da. Espeta da azkenean da. Itzulita, broxeta bat izango zen. Abai. Eta... Berezitasuna dauka... Tomatea... Bai, hau ondo gordekot. Berezitasuna da... Ba, Madeiran zer dago asko? Ereinotza. Ereinotza, o erramua, ez? Eta berez klasikoak, benetakoak dira, ereinotza darretan ero, sartutako
Ba, normalean behi haragi, ez? Nik atzo azpizuna sobratu zen, eta zen, azpizuna erabiliko. Eiten alaukitan mostu, eta ero, eiten da ondu. Pixka, bueno, azaltuko izuden nola eiten da? Azaldu zuzen. Dime, azin ezkontu kondari da. Lehenbizi, haragia, laukitan mostu eta baratxuriarekin eta ereinotzosto birrinduekin onduko dugu. Bien bitartean, harto polenta bat ingo dugu. Horretako, ura jarriko dugu irakiten, baratxuriarekin eta persiarekin, hor botako dugu harto polenta. Eta ostutzen danean, laukitan mostu eta frigitu ingo dugu. Beste sartai batean, gure broxetak egin eta zerbitzatu biak. Da. Usundo. Hau izaten zen, normalean anatatzen dute hori, bakuk ingo dugun harto... Harto irin bat ona egiten dela berrin dut, frigitua egiten da, pure bat egiten da, gero pure hori ostutzen izten da, laukitan moztu eta frigitu egiten da, ero patata frigitu batzuekin, eta ensalada batekin. Eta hango gi berezi bat ere ateratzen dute. Baina, bueno, hau bai dela, eta ereino zostuak adarrak ez dituzte mozten ja. Horrelako burdinezko espata handi batzu jartzen dituzte zintzile, baian zure aurrean, da zu zerbitzatu egiten zara hortik. Da, bueno, oso goxua. Bai, ez, azkenik, behitxu, karri osunean, esan dozunean, ba, erramua hau, eroinotza erabili bizinula, pentsatzen, ostuak edo erabiliko zinula, baina ez nahan, imaginatzen honek... Bai, bai, eta berriz, ostuak erabiltzen dituzte, eh? Bai. Osea, ostuak erabiltzen dituzte, gero ontzeko. Nik uste dut, makilla ez dutela sekula erabili. Bueno, ni makilla bakizu nun erabili izan duden beti? Zetako? Roskillak, samlar roskillak. Bai? Samlar roskillak, bai, anduran galdean... Ah, juedego gordetzen eta. Ez, saltzen dituzte, Harri, San Blasetan abadinon eta jute mazete inoiz, olako ereinotz osto, adar bat, atzekaldean ostoa dauzkala, eta han sartuta roskiak, pan, eta hori oso ikua da. Han? Bitu. Hai. Eta hau ingo duen, guarnizi hau, guk oin ingo duena bakarrik da, erabango du baratxuria eta presila, baina han botatzen diote asa eta txerrik antza ere bai. Guk ingo duena baratxuria eta presila eta oliba olio txorroza da bat, baina, bueno, hau bada hango tripa betetzeko, esan dezagun, jaki merke eta arroz bat. Bai, eta dago zua, bueno, merkia azpizuna ez da giltzen godan, eh? Ez, azpizuna ez. Saltzia. Artoarena. Artoana. Artoaren guarnizi, bai. Azpizuna, han suposatzen dut Euskal Herrian bezala, bai. Ba, beste haragia tal batzu, baina... Bere presioan egun. Garaztia bat egun. Eta, bueno, ontxe, bakit gorriz gabizela gaur bixo, da, ez dut zuna aurpeisa gorri jartzia be, baina, bueno, zuk ekarri dozunez, ez? Bene, gareko zigorren marka honen izinun. Zer marka? Horrean, dorsala. Bai, baina marka honen izinun kontatzeko karrerian. Ez, marka. Hau, bakit ez tala, hau markia, baina. Marka ez, pentsa, Patri. Nik irabaztean nahi nuen lasterketa eta... Bueno, baina irabazi izinun zure taldian, ez? Hori da, lehen duela urte batzuk, lasterketak irabazten nituenean. Bai. Tane lagunak esaten, bai, betera notan irabazi dut, eta nik esaten, ja. Hori izaten da txarrak daukazuen, ez? Ondo loiteko eta aitzakia ere egiten duzula. Eta ni aitzaki horretan hau. Genetan, ke bajo, Egia da, irabazi zuena, bakizu zenbat urte gutxi hor zuzen? Baina, beteranua zenbat urtetik aurrera da. Berrogeitik. Berrogeitik... Bai, berrogeitik, egun arte. Eguneko horik enuen inorrikusi. Beitu. Baina, bueno. Eta hor, kontua da, irabazi zuenak, ni baino 25 urte gutxi hor zuzkala. Eta hori, igertzen da, ez da. Nik esperintzik egin dukat. Ez, bai. Bueno, kirolian adina bada, ez? Azkenia ba gauzat kontuan izaten dala. Patri, sekreturik ez da. Nik horra aurrean dabiltzen jende guztia daukate hori, 25 urte bitartean, ez? Batean bat berroi inguruan da holan badao, baina orokorrean, ba, jentia aurrean dabiena, gaztia da, eta gube gazteagoak ginenean, gehiago ibiltzen ginen. Eta, bueno... Kontua da, nik beti nilagunei esaten da, jo. Nik nire aita nire adinakin ia perroeta marrekin ez dut imaginatzen, ero nuen imaginatzen gu gaur ibiliko garen moduan, ez? Ero ibiltzen garen moduan. Orduan hori ia gauza handia da, eta ero esaten duena. Eta ea, ni baino 25 urte, kastegoa da mutik horrek, 25 urte zarragoa denean, aber nola da, bila? Igual, hori. Ibiltzita, bai, adinakin eta pasatzen da, ez? Oindala ikusten zu pelikula bat, oindala igual 15 urteku edo dolan, eta ikusten zu, bertan zelan irudikatzen ziren 50 urteko pertsonak, adibidez, nere amak daukan adinak, eta ikusten zen ilun ja, ia... Agure zarrak! Bai, oza, oso zarkituta, ez? Da gaur egun ikusten zu, 50 urteko jendia, da zu, ba, ez dakit, gaztia edi, eta azkenean, ba, igual, 50 urteko pertsona baten jaskera berdina daukie, orduan, ez dakit, ba, gaztetasuna nabari da, ez? Baina pelikuletan eta, oindala 20 urteko pelikuletan, 50 urteko jendizan,
Eta inguruak eta asko egiten du, padre, ni egia esan, ba, bueno, ba, ne, ingurua eta ibiltzen naizen jendea, ba, dana dauzkate, hogeta amabost, eta perrogei urte bitartean. Horrek, gaztetu itxen dago horrek edo? Kontagioz edo, pixkat kontagiozoa bada. Ba, ez dakit. Ni bakit baukat kuadrian, andere inoren bat, umien artien ibiltzen dana, ta... eta... ez jako itxen, eh? Ez aio kontagiatzen, ez? Bueno, bai, esko horri guztot hor saltoa handiegia dala, patri. Ai, bueno, kontakotza be, bas, ba, trukua, zuria. Bueno, azpizuna laukitxotan, hemen indudana perrezeia baratxuria, oliba olio txorrotat eta ura. Iragiten azten danean, polenta botako dio. Vale, eta hemen... ez laukitxotan, laukia undixetan. Zeine? Zeine? Hori, azpizuna sabiz mosten, lauki... Bai, brotxeta. Lauki txikitan esan dozunez? Bueno, lauki txikitan ez. Ondo, hola. Orduan, honi? Jak? Ere inotza, erramua. Bai, eta, ai, bitu, beste baratxuria talba falta jate. Bai. Gero honi gainete bota behar diguru. Hemen txe. Beraka txikitxu pixkat hemen. Eta Xuxua. Gatza. Mudalen, kirolarixei buruz gabizenez berbaitzen, ez? Adinakin, adina gora dadina, bera, goita bosturtekua, ez? Goita bosturte gaztiago esan. Gaztiago. Da, bueno, kirolari hone izeteko adinez aparte bebai, elikadura oso garrantzitsua da. Gaur, maiatzako goita bost da nazioarteko eguna, nutrizioarena. Ah, betxo. Azkenean ez, zuk, bueno, kirolari xasarenez, jakingo zu, nutrizioa bebai, garrantzitsua dela mundu osoan dako. Entrenamendua bezala, elikadura nahi eta nahi eskoa, eta atxedena ere. Atxedena be? Hombre, jentieke, bai. Claro, lasterketetara jendea nekatu egiristen da. Gehi entrenatzen du orokorria jendeak. Eta gero, ezin dute. Atxedena oso garrantzitsua. Ba, betxo, atxedena. Kirola eta... elikadura osasuntxua. Ni atxedenian bakarrik geratzen daz. Horregatxik hori bakarrik ez, osea, horrei bebei gehitxu inbitzazu gauzak. Orduan, bueno, bagaur maietzako gehita bost. Eta planeta guztiok, osea, planeta guztiko gizakixok nik uste dut zehose daukogula aman komunean. Eta da, jateko biharra. Orduan, bueno, ba, elikadura oso garrantzitsua da, eta tamales, gozetia pairatzen daren pertsonak, die, 345 milioi. Pertsona. Mundu maian. Mundu maian, pila bada. Eta, bai, pertsona bat hiltzen da, 4 segundutan. Lau segunduro bat. 4 segunduro bat, hori da. Gozes, gaina, osea, ja... Gozes hiltzen da. Ez da, giza... Joda, zuk presentatu zuta, gaur egun, ez, da, gainera, hemen txe, ez, Europa maian. Hainbeste janari botatzen da, hori, saborrera. Bai. Da, gero pentsatu duzu, ba, munduko bestaldian, hainbeste pertsona hiltzen diela, ba, eskenean, bueno... Zer pentsatu ematen duela, ez? On arte zine da. Bai. Orduan, bueno, hausnarketa bat, hori bihatzatzu txorienetik. Eta askotan dela, ba, jaio garen, tokia jaio garen dako, mm-hmm. Osea, da, kontu bat, ba, bueno, gu zorionez, bira, eukindu, boaztaki, suertia ero, ba, bueno. Munduko zati honetan ero gure familie, dauzkaun familiekin ero jaiotzia. Bai, tokau dana. Eta bestatzuei, ba. Bai, bitxartian, xorienetik jarraitzuko, ba, bueno, elikadurai buruz, ba, informatzen, da kozinatzen, da, mm-hmm. Da vale. Zoi, entretenitzen. Ba, hau, berez, ikustu zuen, ore hau, nola geratzen dan? Hau gero inbar da, hartu erretilu bat, gurinarekin, ero, oliba olio txorrota datekin, jarri, eta ostutzen utzi behar da. Eta hau lortuko genuke. Orduan, gero egiten dana, laukita moztu, eta olioa bero dagoenean izango zen frigitzea. Orduan, guazen olioa berotzen hauek moztutzera, moztuta euskadu, eta ere izango da, ja, hemen, hau izango zen, azpizun bat plantxara egitea bezala. Ez dauka sekreturik hartu, olio txorrota da bat, buelta, eta ja, ateratzeko dudenean frigituko ditugu. Hemen gure harto pure hau ero, eta zerbitzatuko du, espetadakin. Ba, olio bero-berotan frijitu gure polenta talak eta... Oh, ematen dago, patata frijitu bako lan ez da? Pak! Eta hemen daukazue gure madeirako espetada... Ah! Zukalariak erreiten dira hartuarekin. Oso no. Arra!
Arra. Baina, alata be, ingozu beste Madeirako errezeta bada, ingozu Madeira inguruz. Itzein gado Madeira inguruan, luz eta zabal. Ze badauka zerritze egin, eh? Goguak ingeratu naz. Hau bere zandakoa, da olako burdina bat, eta ero bakoitzak hartu, eta geizten du bere aragi pusketa. Hoi oso zua eratzen da, eh? Bai. Olan, suabia. Mota, espizuna, ikustot hemen biguntxo, biguntxo. Oso lan da, itxu, hemen itzen dugu, aragisa patateakin, han? Olako, honek aragi brotxelak. Goxua. Boa. Benetan, han daztatu bena bezain goxua, baina etxian ere badaukera, olako resta prestatzeko. Horia. Animatu, kozinatu, eta bihar astea gurekin bukatu. Agur.